Ibarrako udalak urriaren 13an hasi zuen San Bartolome plazan kokatuta dagoen parkearen eraberritze osoa udalerriko parte publikoen sarea indartzeko helburuarekin. Ekintza hau aurrera eraman ahal izateko eremu horretan zeuden elementu guztiak kendu dituzte. San Bartolome plazako parkearen eraberritze osoak 58.620 euroko aurrekontua izango du, eta kopuru hori esparru horretako baldintzak hobetzeko eta bertan jolastu ohi diren haurren segurtasuna bermatzeko erabiliko da. Hala, proiektuak hirialtzari guztien berritzea jasotzen du, eserleku, argiztapen, zakarrontzi eta bestelako elementu berriak ipiniko direlarik. Gainera, udalak haur jolasentzako eremu bat egokituko du eta zorua erabiltzaileak erori ez daitezen eta min hartu ez dezaten bermatzen duen material berezi eta eroso batez estaliko da. Honi guztiari esker, haur ibartar guztiei zerbitzu hobeago bat eskaini ahal izango zaie.